Bueno, hemen gaude Bilboko Euskal Herria Bilduren talde municipala, 3 gaude bakarri, Alba Fatuartez dagoelako, nirekin batera daude Bruno Zubizarreta eta Sier González, eta agerraldi honen bitartez nahi duguna da salatu Bilboko udalak daukan lan gatazka. Lan gatazka pilo daudela momentu honetan zerbitzu desberdinak greba eta paroak egiten daudelako, eta salatu nahi duguna da horrek daukan eragina beraientzat, langileentzat, baina baita ere Bilboko herritarrentzat. Eta hori da lehenengo gauza planteatu nahi esango duguna. Pasadan astean alkateak agerraldi bat egin zuen, agerraldi horretan 100 neurri planteatu zituzan, 100 neurri hoien artean ez zituen planteatu bat ere konflikto hauek bideratzeko eta konpontzeko, eta planteatu zuena zen Bilbo martxan dagoela, eta udal gobernuak ez dela geldirik egoten. Bueno, guk ikusten duguna da, eta azpimarratu nahi duguna da, Bilbon martxan dauden gauza guztia dira konflikto laboralak, eta salatu nahi duguna hori, Bilbo idiliko bat margosten ari direla, baina Bilbo idiliko horretan konflikto asko daude, eta konflikto horiek bideratzeko neurririk ez. Eta hori da gaurko prentsaurren zera. Eta aipatzeko zeintzu diren dauden konflikto guzti horiek daukagu alde batetik Bilbo Kirolak dekosenak, baita ere 0-10, gero baita ere dependentziarekin lotuta dauden zerbitzuak, eta suhiltzaileenak asko eta asko daude hor martxan, eta gero aipatu nahi duguna da baita ere garrantzia daukalako eta gaur hasten dalako BBK Lifeen inguruan gertatuko diren edo gertatzen ari diren salaketak lan prekarietatearen inguruan eta lan baldintzaren inguruan, baina gehien bat guretzat oso importantea dana igez gertatu zana eta espero dugu hori berriro gerta ez dadin, bada ura fekalak joaten direla erreka batera eta horrek daukan kontaminazio ondorio moduen. Hori da momentu honetan ikusten duguna, horren aurrean proposamenak daukagu. Proposamen horiek guretzat lehentasuna eta importantena dana da zuzeneko kudeaketa egin behar dela, baina zuzeneko kudeaketa egiten ez dan bitartean, egiten direnean pliegoak hor jasota egon behar direla langileen eskubideak, eta baita ere langileen eskubide horiek kontrolatzeko eta ikusteko benetan aurrera dijoazten ala ez, mekanismo batzuk kontrolatzeko jarri behar direla. Hori da planteatu izan duguna, planteatu genuen ere bere momentuan mozio bat hori guztia bideratzeko, baina ezin izan atara, baina hori lortzen dugun bitartean, bestea planteatzen dugu, eta tarte honetan bilera desberdinak izan dugu langile greban egon diren langile desberdinekin, beraiekin egon da gero eta beraien kezka nagusia jasota gero, beraiei eskaini dotxegula gure burua bideratzaile moduen, eta zentzu horretan bilera desberdinak planteatu izango ditugu, enpresa desberdinekin eta CBK-ekin ikusten dugulako hau akordioaren bitartez bideratzeko posiblea dela, eta hori da azpimarratu nahi duguna, akordio posiblea dela, eskubideak direlako kontutan daudenak, eta akordio hori lortzen baldin bada, Bilboko jendea asko hobeto egongo dela, eta bere eskubideak ere babestuak izango direla. Besterik ez, eskerrik asko, hurrengora arte.